komunikabidetik mezu nahiko gogorrak hartzen ari gara musulmanei buruz, islamiar munduari buruz, eta ez jakintasuna oso zabalduta dago. Orduan nik uste dut ez jakintasuna jakintasunarekin zuzentzen dela, eta horrelako ekimenetan pizka bat nire aportazio bat, nire ekarpenak egingo ditut, eta aber jendeari heltzen zaio mezua. Lehenengo eta behin desberdintzea arabiarra, zer da arabiarra, zer da musulmana, zer da islamista, zer da jihadista. Osa, termino haiek zer esan nahi duten azalduko ditut, ze nahiko nahaztuta jasotzen ditugu hitzaiek komunikabidetik, eta jendea askotenik jendearekin hitz egiterakoan ez dakite zer esan nahi duten. Orduan pizka bat aklarazio horiek, zer da islamofobia, askotan pentsatzen duguna islama dela, pentsatzen dugu islama dela, baina ez da, mitoak dira, eta mito haiek apurtzea pizka bat, eta batez ere zentratuko naiz ere emakume musulmanari buruz. Orduan nik uste dut interesantea izango dela. Estereotipoei buruz hitz egiterakoan derrigorrezkoa da zapiari buruz hitz egitea. Ze askotan jendeak pentsatzen du gu gizonezkoen menpean gaudela, eta gure independentzia ez da baloratzen, edo jendeak ez du ikusten. Baina badakit emakume musulman askok batez ere arabiarrak zailtasunak dituztela integratzeko, baina azalduko ditut zeintzuk dira zailtasun haiek, eta nola pizka bat sakonduko naiz horren inguruan, eta ikusiko dugu emakume indartsuak daudela, arabiarrak, independentiak, eta badaude ere zailtasunak dituztela integratzerakoan. Baina antxe dago hizkuntza, euskaldun kultura, pizkanaka hori bide horretan ari gara. Eta ni ere inplikatzen naiz horretan integrazio hori errazteko edo horretan, bai. Hitzaldiak ematerakoan oso esperientzak polita izaten dira, ze jendea asko galdetzen du, eta nik uste dut hurbiltasuna gertatzen dela, eta askotan igual emakume musulmanak ikusten ditugu kalean, metroan edo autobusean, baina ez gara harremanetan jartzen. Horregatik horrelako ekintzak oso garrantzitsuak dira, edo herrian zehar zerbait antolatzen hurbiltasun hori, integrazio hori errazteko, edo batez ere parte hartzea, eta beraiek ere emakume musulmanak sentitzeko herriaren partea, osea hemengo gizartearen parte garrantzitsuak direla, eta beraiek zestoako pertsonak sentitzen baldin badira gehiago parte hartuko dute.